lekua, ikustut irakasle bat, gaina idoian antzuak. Rubia. Ada idoia, klasian. Bai, Lili maite egiten irakurtzen dela. duenean, galderretaz. Eta poema irakurtzen ze polita dan. Bai, oso polita. Lilin espitxa gelan aurrian, Lehenengo kapituluan. idoiak obligatua dixat. Bai, toma, Bai. punto bat, hau paliza bango jaguna. Printzesek ezin dutela jolastu, printzesa zaharrek ezin dutela jolastu. Bigarrena ikustut dela printzesen zehose, Erronka bat, no? Erdiko emojigagatik, erronka igual. Eta alerta hau galtzen badu arenek. Hoi da, alaitzek eta Hoi da. arenek erronka egite dutenean, arenek irabazten badu printzeseta itzultzeia, Bai. eta galtzen badu botatzen dit. Ez dakit, hile horia izateak zerbait esan nahi du. Ez diotenan uzten areneri jokatzen. Claro. Perra xaman dira jakitezunean, Ja. Bale, urrango erretxa da. Da, lehenengo kapituluko azkeneko sekuentzia fijo. Hor, zelaian daude, erronka... Hilekoan arazoakin, hoi da. Arenek erronka aldu ondoren, eta Eta esateela... etzaiola geisten. Toma, ja. Etzaiola hilerokoa geisten, olatzi. Olatzi. Eta aurrun daola uste dunean. Amets gaiztua. Ez, bueno, olatzek esaten dionean norarekin. Gorkari esaten dionean, aurdun daola, eta hor zora biatzen dela eta erortzen dela. Hoi da! Bai, ez, anekin. Gorka erortzen danean. Bai, Kontatzen esaten dionean. dionean, nire lagun batek hilerokoa ez dauka, Eta pandemia zait geisten. Txum! Ze polita da sekuentzia hori. Bikote bat, Bikote eta bat, mezu bat iristen. Iristen Mezu berri da. bat, no? eta niu bat, bai, oia, mezu berri bat. Gutun bat, mezu bat. Neri bidaltzen dianean igual. Lili bidaltzen dizunean mezua. Venga, Eske, a hoi ber, da. ez? Norbaitek diru hartu dula. Amets hartzen denean bulegoan. Ostra! Ai, ba! Claro. Ez, hauteskundeak! Ostra! Peio eta Ramon, hoi da. Oso ondo, bane, azoldo. Aserre, baloi bat, ez. Hau da esate honen Eunate- sakatu motzean. Ez, eske, barrabiak zintzirikatuko. Bale, bai. Alaitze egiten diola. Jolastunekin, a ber, nire kontra. Alaitze egiten diola. Ez da? Ba, besta, zuk esatzen zen, zer esatzen zu. Nik uste, nik ezin detenean Daude. jokatu, azten naizela Pintada potrikatzen hor dakiten. aldagela. Hola. Oh, Txistia, kepan txistia, kepan txistia. Bai, armi arma. Bale, bai, bueno. Pizzeria faltzea juten dianean eta kepa txistea kontatzen dunean. Armi arma. Armi arma. Hori, bai. Eskularroa jumia. Olatz. Olatz, ametxaite. Umeakin, da Da, hola. Buah, hauek ez duten paratuko ni. Olatzen amets gaiztua, dago porterian, eta Hoi da. baloiak beharrean etortzutezkio, Ez, ane, baloiak etortzezkio umea eskutan daukanen. bai, bale. Nik uste dela larra. Larra, espetxe. meditazioa. Bueno, denak biltze ditunean eta esate guenean, meditazioa ona dela eta meditazio saio bat egite guenean Bai. neskin aurrean. Bale, zigungi guzten. Larraren diskurtso hau ematen dienean, oreka eta... Oreka integrala eta ez dakit Bai. zer, Baina larrakin zer ikusia dauka. Osea, lasaiotek, edo... Bihotza. Bihotzekoak ematen dira Martxelori. Ez que esan dugunean larra, egin du, hola. Bai, larra da, larra da. Norak esaten dionean larrari maite Maite dut dagoela olatzekin. Larrakin. Norak zati larrei olatzetaz dola. Aukera bat, nekin hitzein. Beraiek daude beraien artean eta larra zerretza Hoi da. eta daudela konfokatuta Hoi da. partiduan. Eta bera dago. Hane, Que sekuentzia asko jute, hola. Hau diskotekan, bihotza puskatzen diola, esaten dizunean arenek zuri apustu bat intzen nuen, Apustu bat zen, no sé nirekin cuantos. enrollatuko zinela. Zeinen beste aukera bat. Kepa azten dena nola dantzan eta itxaso... Itxaso esaten dio, bale, ja. Baina eski igual, Baina ez dio hau bihotza austea. puskatzen. guazen pentsatza, diskoteka bat dago, eta pertsona triste Nik adibidez bihotza badakat. utxi jotelako. Diskotekan. Bale, pues uste dutela, ba hori, kepak Kepan azkatuta itxasori dagoela eta ja bihotza pasatu uste da. joan diskoteka. Vale, Arene. Vale, bai, zea, arene... Maleta bat, ninja bat, ostras, Ez que ninjana etortzen zait zerbait budura, ninja. Nik uste hau ametxen zerbait izan behar dula, Amets sartzen denean bulegoan gauez? Ez, larran etxean, Gauez. eta aurkitza ditu poltsa xapile bat. Toma! Ez dutan nik gaudena Sartzen izan. gara bilek, Poltsa ikustea zen nik ja askitu norbaitek dut. hartu dula. Eta ez dago. Zi. Pero nik uste dut Venga, larran etxean sartzen dela, boltsa.
Eta ze potxo daukan? Ah, claro, potxo asko ditula. Bueno, ba, eskerrik asko. Espero dut bideo hau gustatu izana. Eta, bueno, gustoko batzue olako bideo bereziak, bakizue, makusi nazkazue hor. Ikusi bideo bereziak. Nik uste dut gogoak dituztera denak ikusteko nik bai. Etorri gu ikustea. Aio. Vale, aio. Agur!